Getxoko udalak beste behin laguntza eta babes ahalik eta handiena eman nahi dio txapelketari, inguru paregabe batetan egiten den ikuskizuna baita, itsaslabar ikusgarri batez doaindua nun Europako olatu indartsuenetako bat jotzen duen. Gure herria surfaren mundu mailako zirkuitoan beste behin sartzea poz handia da, horrek nazioartean edatzen laguntzen baitu. Aurten gainera postasun hori are handiagoa da. Izan ere, Getxo kirolaren hiri Europar gisa onartua izan da, eta sari horrek irailean izandako eskeitaren bol alaramaren edo Uztaileko txirrindularitzarako Getxoko zirkuitarekin batera, kluben lana eta kasu honetan surf munduko jendearen lana, kasu honetan Getxo surf taldea aipatu nahi dut bereziki, saritzeko balio du Getxo kirol honen mundu mailako erreferentzia bihurtzeko gai izan direlako.